Ani pasal saya, tak boleh buat saya. Kalau pasal saya, saya tak tahu. Askenaldian, ponikido atembora, baina begira hemen mareak, nola egin duen gora, sufrimenduzko erabakiek, ardezaten.
Itxasaren aurka, lanean aritu dira gaur traineroak Donostian. Eskuz esku, arraunak astinduz, talde lanean, alegin betean, helburua lortu asmoz. Guztia eman dute badian, taitik zetorren kolore festa eta ninguen bultzada sentituz. Arraunaren metaforoa, ezin egokiagoa dau, Euskal Herrian bake eta konponbide zenatotik baldortzeko ditugun errantei heltzeko norabidean. Izan ere, talde lana, alegin betea eta jendartaren implikazioa ezinbestekoa izango da indarrean dagoen espetxe politikarekin amaitzeko. 1987/2006 gatrinarekin amaitu dezakeen epaiaren zai gaude. Baina Estrasburgotik, etorrikoen ebazpenaren gainetik, giltza gure eskuetan dago. Herritarrok izan behar dugu protagonista. Gure jarduna ezinbestekoa izango da gauzak aldatzeko. Guztion artean, talde lanean, elkar lagunduz, enpatera izanez, galdera berri erantzun berriak eskainiz, lortuko dugu. La sociedad en su conjunto ha de ser la gran protagonista de la marea que supere la vulneración de derechos actuales y nos enfile con determinación hacia una victoria colectiva. El fin de las medidas de excepción, el cambio total de la política penitenciaria, el respeto a todos los derechos humanos y a la construcción definitiva de la solución y la paz. No es admisible que en 2013, en el marco de la Unión Europea, se den situaciones como la de los presos y presas que tienen aplicada la doctrina 197/206, violando incluso el Convenio Continental de los Derechos Humanos. La dispersión sigue provocando accidentes, o que se produzcan situaciones tan injustas, indignantes y crueles como la vivida por Pablo Gorostiaga y su familia. Frantzako gobernuek itxikeria nabaria erakusteaz gain, giza eskubideak larreki urratu eta ondorio lazgarria dituzten salbuespen neurriak mantentzaren aldeko autoa egin dute, euskal jendartearen bake eta konponbide gaiari muzin eginez. Baina posible da egoera hori aldatzea, eta aldaketa hori ez da zerutik etorriko. Euskal jendartearen baitan sortutako indarmetak eta ilusioa eta lan determinazioaren eskutik baino. Ezinbestekoa da, Euskal Herriko bizitza sozial guztia baiteko duen olatua sortzea. Euskal jendarteak bere osotasunean eta sentsibilitate ezberdinak barne bilduz erronka kolektiboa du. 1987/2006 doktrina bezalako neurriekin amaitzea. Beraz, guazen guztia gure arraunda hartzea eta bake eta konponbidea alde boga egitea. Asko entrenatu beharko dugu, saio asko egin beharko ditugu. Bidean gero eta talbide gehiago batu beharko ditugu eta gure indarren sinetzi beharko dugu. Horregatik, gaur Donostiatik, datorren larun batean, iraia 14, Iruñeko Orentasuna pabilioan egitekoa den ekitaldian parte hartzea gonbidatzen zaituztegu. La vasca tiene que escribir su propia historia, de su puño y letra, siendo ese precisamente el espíritu de iniciativa, como Ricarrón Epaya. No hablamos de ningún sueño, estamos lejos de quimeras y no creemos en imposible. Lo tenemos muy claro, con nosotras y nosotras, nosotros y nosotras, con todos y todas, entre todos y todas, es perfectamente posible. Sí se puede y lo vamos a conseguir. Bukatzeko, txalo zaparra bat eskainari diogu, momentu honetan, dispertsia politika horre eginez, errei bidetan dauden zeride eta lagun guzti hori. Besarka da, ondi bat.
Papia ez dukan anentako, merke-merke, Maria Urbina sartzen da ezin besteko da. Horratzen dago, herritaren epaia. Altxa zazia gora. Bator, bator. Horria, horria. Hau da, horatu hau. Horatu itxibarzen ari hemen dut. Eta bat.